Gabon guztioi, Roger Torrent proposatuko du Esquerra Republicanak Kataluniako parlamentuko presidente izan dadin. Junts pel Siren bozeramaile albokoa izan da aurreko legegintzaldian eta bihar bertan goizeko 11etatik aurrera parlamentuko maila osatuta Carme Forcadell ordezkatuko luke. Biharko saioari begirako inkognita nagusia horixe zen, izen asko ibili baitira dantzan azken egunotan, eta independentismoak ziurtatuta baitauka gehiengoa parlamentuko mailan. Bestelako berririk ere jaso dugu gaur Kataluniatik. Erreferendum eguneko polizia operazioa aztertzeko generalitatearen batzordea bertan bera utzi duela konstituzionalak. Espainiako auzitegiak tramiterako onartu du Espainiako gobernuak batzordea eratzeko aginduari aurkeztutako helegitea, eta horrek ezin izango du ikerketarik abiatu auzitegiak legezkoa den ebatzi arte. Bestelako kontuak ere badakartzagu gaurkoan, besteak beste polizia indarrei lotutakoak. Polizia etxen maskulinizazioak emakumen zaurgarritasuna areagotu egiten duela ondorioztatu dute Loitzune Zuloaga, Estibaliz de Miguel eta Miren Ortubai ikerlariek, atxiloketa prozesuetan Andreek bizitako esperientziak aztertuta. Ertzaintzaren eta udaltzainen datuen eta 62 Andreren testigantzaren argitan, emakumek jasaten duten biktimizazio bikoitzaz ohartarazi dute. Azpimarratu dutenez, azken urteotan gora egin du familia esparruan gertatutako indarkeriarekin lotutako emakumezkoen inputazio edo atxiloketa kopuruak, batez ere indarkeria matxista kasuetan gizonezkoek kontrasalaketak aurkezten dituztelako. Hori horrela, tratu txarrak jasaten dituzten emakumeak babesteko sortu zen prozedura sarri haien aurka erabiltzen dela gogorarazi dute. Instituzio publikoen beste arlo guztietan gertatzen den moduan, atxiloketan ere genero ikuspegia erabiltzea oinarrizkoa da legeak aplikatzeko orduan, hauen funtzionamendua ebaluatzeko garaian eta baita ikerketa eremuan ere. Hori dela eta, atxiloketan parte hartzen duten eragileen genero prestakuntza azpimarratzen ari garen moduan oso garrantzitsua da. Emakumezkoek sufritzen dituzten desorekoen ondorioak atxiloketa prozesuan identifikatu eta landu ahal izateko. Gogoeta sakona eskatu diete erakundei, eta atxiloketa prozesuetan ere genero ikuspegia lantzea ezinbesteko jo dute. Aintzat hartzekoa da, zentzu horretan, emakundek babestu duela ikerketa. Batez ere portzentai oso handienetan, gehienetan, bikotean emandako indarkeria kasuak direla. Ez zirela gurasoei edo semealabei eragindako indarkeria baizik eta bikotean bertan, nun gutxi gora bera, poliziaren arabera ikusten zuten erabilitako indarkeria nahiko berdina zela, bilak zutela nolabaiteko kaltea, orduan bilak bukatzen zutela atxilotuta edo inputatuta, bera gizona genero indarkeriaren legearen bitartez eta emakumea familiaren eremuko indarkeriaz akusatua. Eta polizia zizketan segiko dugu, baina oraingoan fokua beste inon jarriko dugu. Izan ere, Espainiako segurtasun indarrek Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan duten presentziari buruzko datu zehatzak jakin ditugu gaur. Espainiako gobernuak EH Bilduko Marian Beitialarrangoitia diputatuaren informazio eskari bati erantzun baitio. Ara, datuak, 2.769 Guardia Zibil, 1.317 Espainiako polizia eta 1.481 militar daude hiru lurralde. Azken 10 urteetako datuak dira eta 2008ko datuekin alderatuz gero, beherakada antzeman daiteke. 17%-an jaitsi da Guardia Zibil kopurua, 17%-an poliziena eta 12%-an militarrena. Guardia Zibilak eta poliziak egin dituzten kontrolei buruzko xehetasunak ere galdegin dizkio EH Bilduk Madrili, baina gobernuak ez du erantzun zehatzik eman. Segurtasun indarrek Euskal Herria erabat uztea exigitu du EH Bilduk. Segurtasun eskumen guztiak euskal poliziek beren gain hartuko duten agertokia lortzeko eta Espainiako gobernuari galdegin dio iragana ez dadila estatuko segurtasun indarren kopuru haien hitzetan neurrigabea mantentzeko aitzakia izan.
eta azpimarra jarri nahi diogu bestalde, Euskaltzaindiak egin berri duen iragarpen bati. Akademiak Madrili eskatuko dio malguago joka dezala euskal izenekin. Pertsona izenak generoaren arabera bereizi beharrote diren, mutil edo neska jaio izen bat edo beste jartzea debekatu beharrote den, pertsona izenen banaketa dela eta kritika asko jaso ditu azken urteotan Euskaltzaindiak. Euskaltzaindiak esaten du lur, emakumezko entzako izen bat dela, eta beraz horrek eman zuen irekizun atea, ondoren ba, bi astez, epaitegi, ba, ibili beharrari. Ba, izendegi horren ara, errut, ba, milaka lagunek bukatu dutela, semeari dolabari, nahi ez duten izen bat jartzen. Kritika hoien aurrean erantzun izan du Espainiako Erregistro Zibilaren arauak betetzea dagokiola akademiari eta Espainiako legeek diotela izenak bereizi egin behar duela pertsona hori gizona edo emakumea den. Ba, legea malguago erabiltzeko eskatuko dio Euskaltzaindiak Madrili. Andres Urrutia Euskaltzainburuaren iritziz, euskararen ezaugarri propioak kontuan hartu behar dira izendegian genero bereizeari dagokionez, bestela hizkuntza erromanikoetatik datozen irizpideak aplikatu tuko genizkioke euskarari, eta horrek ez du bere hitzetan inolako logikarik. Eta lan alorrean, Nafarroako Osasun Publikoaren Institutuak iragarri du lan arloko eta administrazio eremuko indarkeria kasuetan baliatzeko protokoloak sustatuko dituela. Helburu horrekin gida bat osatu dute eta protokolo horietan kontuan izan beharreko oinarrizko irizpideak bildu dituzte. Lan osasun zerbitzuko buru den Iñaki Morenoren hitzetan, azken urteetan igo egin baita indarkeria hori jasateko arriskuan dauden langileen kopurua. Esto en términos de índices, es decir, dividiendo por el número de trabajadores como cobras expuestos en la población laboral de Navarra, pues vemos como entre el año 2009 y el año 2014 se ha incrementado sustancialmente el número de casos por cada 100.000 personas expuestas. Eta elurra kentzeko langilei dagokienez 2014tik erdira jaitsi da kopurua Gipuzkoan eta ela sindikatuak neguko bidezaintza iruzurra izatea leporatu dio Foru Aldundiari. Negurako plan hau 2,5 milioi balio duela. Ba, ez dakit non dagoen diru hori edo nora joaten den diru hori. Norbaitek aberasten ari da diru horrekin, zeren plan hori ez dago. Zer esana ematen ari da azken aldian N bat errepidea, duela bi asteko elurteagatik dozenaka lagun harrapatuta geratu zirelako batetik, eta 3 tonatik gorako ibilgailuentzat bidesaria jarri dutelako bestetik. Aldundiak sistema aitzindaritzat aurkeztu duen horrek, zerikusi zuzena du gainera, bidegiren kudeaketak utzitako zorra kitatu beharrarekin. Urte bete pasada, irudionez geroztik eta Euskal Elkargoak erronka berriak ezarri ditu. Lurralde politika erabakitzea izango da, aurtengo eginkizun nagusia, uda baino lehen eskuduntza mapa zehaztearekin batera. Guztion etxearen zutabeak ezarri direla adierazi, eta arlo-zarloko jarduera kaletu zituen Jean-René Etxegarai lehendakariak atzo Saharan egindako ekitaldian. Garapen kontseiluari buruzko eratze prozesua finkatu zuten. Egitura horrek orain arte bezala, elkarte izaera izatea edo bere autonomia mugatuz elkargoaren agindupean ezartzea erabaki behar zen eta elkarte izaerari eustearen alde bozkatu zuten. Datozen hilabetetan klimari buruzko plana izango dute besteak beste esku artean, berotegi efektua eragiten duten gasen isurketa murrizteko, energiaren xauketa ekiditeko eta energia iturri garbiak garatzeko asmoak izango dituzte biltzarkidek eztabaidagai. Eta kultura alorrean urtarrilaren bukaera arte zabaldu dute Iruñean Navarrorum erakusketa bisitatzeko aukera. Edurne Senosiainek kontatuko digu Iruñatik. Hilabete gehiagoz izanen da Navarrorum erakusketa ikusteko aukera. Urtarrilaren 31 arte alegia. Izan ere, espero baino harrera hobeagoa izan du eta aurreikusita zegoen baino jende gehiago gerturatu da erakusketak erakarrita. Euskararen gaineko Nafar dokumentuen 2000 urteko ondarea biltzen da bertan eta Nafarroako artxiboan bisita daiteke. Esan bezala, hilabete bukaerar arte izanen da aukera hau bisitatzeko. Ha habido una buena recepción de la exposición a todos los niveles, en visitas guiadas, en afluencia de público, y hemos pensado que antes de iniciar esa itinerancia por diversas localidades de Navarra y de territorios que compartimos lengua, pues permaneciera un mes más en Pamplona. Se ha podido organizar una exposición sobre la presencia documental del euskera, que es una lengua en que
en parte con base, la gente piensa que no ha tenido un reflejo documental. Entonces, articular un relato de 2000 años, que muy pocas lenguas en Europa o casi ninguna puede hacerlo, para el euskera, pues ha sido bien recibido por la gente. Nafarroa beltzez margotuko du literaturak aste honetan. Novela beltzaren inguruan askotariko ekitaldiak antolatu dituzte urtarrilarekin 7 egunez baztanen, eta aurten igander arte iraungo du ekimenak. Iruñerrian ere Pamplona Negra jaialdia izango da larun bater arte. Ekimen bitxi eta berri ez gain, Paco Etxeberria gonbidatu berezia egongo da aurtengoan.